Bai, galdetu diazute, ea debiziren zerbitzuaren berrikuntzak noiz iritsiko diren. Udaran aurre ikusten dugu 23 geltoki berri jartzea, gaur egun 47 dauzkagu, eta baita ere 257 bizikleta elektriko berri izatea. Geltoki ezberdinak egongo dira, baino hiriaren zona gehienak hartuko dituzte bere horretan. Ekialdeari dagokionean, ba, Bidebietan bi geltoki aurre ikusten ditugu, eta Altzan, Buenavistan eta Darratxon, bost. Intxaurrondon beste bat, eta gero ere Antiguo, Nainorgan, eta zentroan ere indartu egingo ditugu dauzkagun geltokiak. Beraz, espero dugu, udaran zehar ikusten joango zarete da noda kokatzen diran estazio berri horiek, eta baita ere noda geroz eta ibilgailu elektriko gehiago dauden. Bidali zure galdera bideoz. Eskerrik asko.